Iruñerreko itzuli honetan protagonistak izan zarete, eta badirudi gustatzen zaizuela, esalditik protagonismoa hartzea. Bai, gaur hasieratik plana hori izan, aurren norbait sartzea, eta hortan saiatu gara hasieratik ekipo guztie, lortu sartzea nik eta Adurrek, eta gero ja denbora hartu honen pentsa dugu iesaldi hona zala eta topera aurra. Sailkapen nagusia buruan, une oro. Bai, hori da, azkenen etzan helburu nagusitakoa, baina egunez egun gerozta hobeto eta gerozta aurreago ikusi gara eta indartsu sentitu da hor eta bukara arte. Tropeletik, lasterretako indartsuan direnak berez etorri direnean, zu gutxinetako hori jarraitza lortu dezuna. Bai, hori da, azkenen beko parten etorri atzetik eta gero azkeneko puerton saiatu gara eusten eta bukara arte. Zorionak. Eskerrik asko.